Nola ez, ba, arratzaldeon, o gabon, nahi dezuen bezala. Bueno, nik usten dut, sozialistak gaur esan behar duguna, lehen biziz baitzatu aurrena, normalizazioko hauteskundeak esan direla, eta nik usten dut, hau denontzako egokia dela, ez? Etari gabe, hori ere gogoratu behar dugu, etari gabe, egin digula hauteskunde hauek. Eta hori ere, beste berri ona dugu danentzako. Partizipazioa gehiago izan da, bai Gipuzkoan eta bai Araban, bueno, Bizkaian ematen du aurreko zenbakiak ditugula, baina bueno, hor daude, ikusiko dugu, laster jakingo dugu, ez nola doazen, baina orain dikan zerbait esatean nahiko saia da. Aldaketaren pulsazioak daude, ikusiko ditugu, eta aldaketa hortan guk, sozialistak, zerbait nahi dugu, esan baita ere, bueno, guretzako oso garrantzitsuak dira, nola ez, gure municipalismoa, gure hori herritako alkate eta gure herritako konzejalizateak hori da gure helburu nagusiena, sai gaude, esan da bezala datuarenak, eta, bueno, ematen du baita ere, PP-ek urre gaudela edo hor daudela datu gehienak Espainia guztian. Azken ez, laester berriro esango dugu, ja datu konkretuak hemen, zuekin, zuekin guztiak.